Kaixo guztioi, eta ongi etorri bizirauten Bukowskin saiora. Elkarrizketa zikloaren 3. saioa dugu gaurkoa, sormen prozesuaren inguruan elkarrekin eztabaidatzeko eta ikasteko. Bagerak eta irutxuloko hitzak elkarlanean sortutako proiektu honetan, sortzeko bulkadari jar nahi diogu arreta. Horretarako, gure gonbidatuen inspirazio iturriak ezagutuko ditugu, baita bidean topatzituzten erronkak ere. Beraz, eroso jarri eta ongi etorri etxetik ikusten nahi zaiten hoi, eta baita, onaino Bukowskiraino gerrotzen zareten hoi. Gaurkoan, Jone Amezaga del Frago eta Oian Abesga dantzariak etorri dira gure gana. Ongi etorri bikote, zer modu zarete? Esker, ongi? Gogotxio. Edo. Vale, elkarrizketarekin hasteko, beste disiplina batzuekin alderatuta, dantzak prestakuntza luzea eta konstantea eskatzen du, ez? Zin, alde zuen kontatu zen izan den zuen ibilbidea formazio atletik eta... Nik formazioa lehenengoa, dantza klasikoa izan da nire formakuntza ofiziala, digamos. Gasteizeko kontserbatorioan egin nuen ikasketa. Eta gero sartu nintzen dantzaz konpainiako parte izatera eta hor, digamos, izan zen nire lehenengo lan profesionala, baina aldi berean izan zen nire formakuntza eta nire irekiera dantza garaikidearen mundura. Hola, formaketa aldetik hori remarkatuko nuke eta gero formakuntza ofizialaz aparte beti ustez gaina dantzarion gauza badela, beti gaudela konstanteki ikastaroak egiten eta mugitzen, orduan hor bai eduki ditut beste formakuntza puntualagoak jarraitzen ditutenak edukitzen eta bai pixkat hori izan da, ez dakit. Formakuntza aldetik, klasikoa da nire formakuntza eta garaikidera gero saltatu dut. Eta nire kasuan ere hasi nintzen pixkat klasikoarekin, baino 15 urteekin edo probatu nuen dantza garaikidea, hemen Antiguon Miriam Perez Kazabon irakaslearekin. Eta hori gero joan nintzen Biarritzera urte bete, 17rekin, eta gero 18ekin joan nintzen Londreseko dantza garaikideko eskola batera. Eta nire egin nintuen 3 urte, eta gero hortik dantzari gisa lanean. Eta hori, baina egia da hori izan dezula, remarkatu nahi ere, zu Gasteizera zenbat urtekin jontzinean? 13. Iruditzen zait, dela bastante pasada, guk egin ditugu gauza bengi, 17ekin Biarritzera igual, helduagoan nintzen, baina egiten dituzun gauzak eta ez diogu balioa ematen, eta gaur etorri naiz bidean pentsatzen, 14 urtekin jutea ere Gasteizera eta esatea dantzaina ez, eta dedikazio eta esfortzu hori. Igual gaur egun ez ditugula esfortzu horiek edo egiten, eta esatez, edade gazte hortan ze foko edo dedikazio. Eta esaten zuten ere, jarraitu behar dela ere formazioan eta etengabez, urtebete geldirik ere fiban abituko zuen. Bai, gero ere formazioa zerri esaten diogun, esan nahet formazioa edo igual bihurtzen da gero bakoitzaren praktikak edo baino aktibo behintzat. Badaude gora berak, baino más o menos saiatu behar da bilatzen dela, igual pixkat zaiena gure kasuan hemen gerela justo esan nahet lan egiten dugula oso intermitenteki, orduan formakuntza praktika hori da kasi zurekin dara mazun zerbait bestela mantentzeko, ez? Bai, justo batzen zuen, irakurri nuen elkarrizketa bat Marta Pazos dela Galiziako antzerki zuzendari batena eta berak esatezun, ez? Bizitzan onartzen dugula nola egun negua, azkena berria eta urtaroak ditugula eta karreretan ere urtaroak daudela, ez? Baina batzutan ez dugula onartu nahi eta negua iristen dela eta hori ere pasabar dela eta gero da berria dator. Eta hori ere, uste gaudenean hola freelance lanean hori gertatzen da, baina hor zaudenean ez zer gabe momentu horietan pixkatzaia izaten da ere. Eta nola mantendu interes hori edo benetan norberaren, ez dakit. Motivazioa. Eta pixkat sormen prozesuari dagokionez, zuek zer nahiago zuen? Utxetik sortu, edo pixkat beste norbaitek jarri duen gidoiaren gainean, edo beste norbaiten aginduentara dantzatu? Ez dakit dakaten favorito bat, nik uste beti utxetik sortu, imaginatzen zezula zure gauza pertsonala edo propia sortu. Dazka karakteristika batzuk, baino besteen batzuentzat sortzea edo erdi ez enkargo baino edo zaudenean edo inkluso beste zuzendari batentzat sortzea interesantea baldin bada propuesta nire asko gustatzen zait eta de hecho uste hori dantzan dagoela interprete sortzaile rolarekin hor beti gauza bat, ez? Segun zenekin egitezun lan, baino
batzutan interprete hutsa esan nahi du, bale, esatizute zer egin, hasta ze koreografia, baina beste prozesu askotan interpretea oso sortzailea da. Eta hori superinteresantea da ere, naiz eta ideia originalak edo kanpotik etorri ere sortzaile, no sé, como erdibide hori niri oso interesgarria iruditzen zait. Ze igual iristez gai batzutara, edo modu batzutara lan egitera zure sorkuntzatik ez dena zure bidea edo zure praktika, baina asako alikatzen dutena. Ez dakit, denak uste direla interesgarriak niretzat, eta ere beharrezkoak bietan egotea edo, niri behintzat, bai. Ja, ni ere hor nago, ez dakit gero oso... Igual hori hor nagolako, Ja, pixkat bi mundu horietan, igual sortzaileen ere gauzak egiten eta jendearekin lanean. Gero egia da ez dakiden praktikoena, iruditzen zait agian konpainia bat sortu nahi badezu, iruditzen zait inguruko jendeak behintzat energia guztia jartzen dula horretan, eta pultza handia behar dulako proiektu propioa aurrera eramatea. Baina niri oraintxe bertan ere gustatzen zait bi horietan egotea, eta asko likatzen hau ere beste sortzaileekin lanitea, eta hortik ere jatea. Eta zuen sormen prozesuan nola eskribatuko zenuten, ez dakite baukazuen errutinarik edo itura berezirik, edo nola aurreiti duzue horri zuri bati ere? Nik esango nuke prozesu bakoitzan izan dela ezberdina. Egia da, kontziente naiz, gustatzen zaidala ere utxune hortatik hastea, nolabait bai eukitzea, pixkat research edo lanketa moduko bat egin ere ez teorikokin nundi jo nahi duen lanak edo, baina gero badago zerbait ere espazioan sortzen den horrekin bereziki interpreteekin edo dantzariak berak edo dantzaria baino gehiago pertsona horrek ekartzen duenarekin ere eta hortik lan egiten iruditzen zait. Ikuslegoak ere hori ikusiko duelako lehenengo ere ez, gorputz hori eta gorputz horrek kontestu honetan esan nahi duena ere, orduan niri gustatzen zait ere pixkat ez jakintasun hortatik lan egitea eta ez eramatea gidoi bat edo zerbait oso itxea baizik eta prozesuak berak jotea egiten. Uste, gora guztabait. Nik ere ez dazkat, ez dakizen bat sorkuntza esan nahi, ez ditut hainbeste sorkuntza nereak bizi izan, orduan, baina bai esango nuke gauza antzeko bat, sormen prozesuaren zati gehiena estudioan ere kokatzen detela eta praktikan. Eta ez jakintasun horri ere bidea praktikaren bidez, edo soluzioak praktikaren bidez bilatzen. Eta igual, inkluso alderantziz, gero estudiotik ateratzen denak eramat dezake hori teoria batera edo lotera edo referentzia bilatzera, baina igual beti basea estudioaren praktikatik sortzen dela, zakit, bai. Maske hori egin kriston mailan bat eta baitzen goetu ontaz oso teorikoa, ni irizten da momentu batean ezin dut horrela funtzionatu, ez dakit. Gorputzetik funtzionatzen dugu eta uste dut horrela ikusten dela, ez? Gai haiek probatu nahi ditut, nola ikusten dira gorputzen, estudioa jun behar naiz probatzera, eta horrek eramango du beste zerbaitetara, oso, bai. Ja, flipatzet igual zinemakin adibidez, ez nola eramate duten gidoi bat, esatet, wow, ze imaginazio lanketa, ez, hor, benetan konfiatzeko gioi hortan, gure kasuan gioia sortzen doa egiten goazen enean, eta montatzen eta eraikitzen, ez, mobi da, pieza, bintzan nire kasuan, bere. Orduan, bueno, praktika dira, bai. Eta gaitu behar zuen, igual, zer bilatzen zuen sormenarekin, baina lan ezberdin asko egingo zintuzten, eta bakoitzen gauza ezberdinak, igual al revés, zer da inoiz jaso nahiko ez zenuketen kritika bat zuen lanean, non? Tipo, hau ez dut nahi. Hau ez dut nahi. Egia denean kritika, ez? Ja, bai. Nik uste politikoki igual lekuz kanpo mobidak esatea edo egitea edo ezagitez. Kontzientzia falta batetik agian zerbait jartzea estenan eta norbaitek hori hola irakurtzea, hori izango zen igual zerbait pixkat. Ja, ez dizula nahi, guztiz ados. Holako zerbait etortzen zedan lehenengo. Ba, eske zaila da, ez, bai, guztiz bat nator horrekin. Eta gero igual ere zerbait, personalidaderik ez eukitzea esango dut, ez dakit oso ondo nola kokatu hori, baina oso zabala da lan batek personalidadea eukitzea eta ez da erresa ere, baina ez dakit, oianaren lana oianarena da eta horrek dauka zerbait, orduan ez izatea
izan daiteke igual oianarena, edo Ixarben, igual hortikan zerbait, ezakit, pentsatu beharko nuke gehiago, bai. Vale, zenbat adiz entzungo zen zuek honako hau, ez? Dantza garaikidea nik ez dut ulertzen, asko, ez? Horren, zer da zuen dantza garaikidea eta nola salduko zenioke pixkat hau esaten duen norbaiti, ez? Eski nik ez dut ulertzen, garaikidearekin lotutako gauza gehienek daukaten konotazio horregatik igual, Baina pixkat nola egingo zenukete pedagogia lan hori edo... Osa, uste ere, daramagula pilo bat denbora hori esaten eta hori entzuten, orduan ja, ni pertsonak ikakasi, hasta pixka nekatzen naiz. Baina pedagogia, jun ikustera esan ez dakit. Eske oso mundu zabala da. Orduan, osea, ez naiz oraintxe bertan legitimatua sentitzen esplikatzeko zer den dantza garaikidea. Osea, oso zabala iruditzen zait, gero kontestuekin oso lotuta dago, zer den dantza garaikidea Euskal Herrian, zer den, ez, como... Eta esango nukena zen, hori juteko, antzokira eta juteko gauzak ikustera, eta errepikatzeko, ze gaur ikusiko duzun gaurtza bat, igual oso baino eske guztiz kontrakoa izango da hurrengo astean ikusiko duzun beste sortzaile baten lan bat, eta orduan ere horren barruan daude gustoak, eta esan nahet, orduan iruditzen zait oso zabala dela. Eta ezin dela dena, como, bai, obviamente disiplina bada, eta baina ezin dira lan guztiak kokatu, horren barruan bakoitza bere gustoak eraiki ditzakela. Orduan nik uste, fundantza ikustera izango nuke, pedagogia egiteko modu bezala. Bai, eta ez izatea beldur hori askotan antzukitik ateratzean ematen du uki bar degula ja speech bat edo zerbait eraikia, ez? Ez sentitu ezun, nola ulertu ezun, eta uste gauza horiek txuntxitu imarritugula kendu gure burutik. Eta, bai, eta jonek esan duanekin bat nator. Osa, uste, dantza denek degula nola gizartea, baina gehiago igual kulturalki, ez? Osa, dantzatzen dugu plazetan edo txikitatik, ez? Edo biligera hor mugitzen, baina gero badago zerbait sormenarekin edo artea konsideratzen den dantza horrekin urruntasun moduko bat ere deguna, orduan. Bai, uste, bakoitzak egin behar duen lan badela ere, bai. Bale, eta pixkate lanbidearen eta sormenaren inguruan aritzeko edo, pixkat, irudikatze dantzatik bizitzea eta errenta ekonomiko egonkor bat lortzea zaila izango dela. Ez dakit, oker nabil edo posible da zuen kasuan? Ez daude bil, ez da oker. Ez da oker, horrela da, bai. Zein da zuen egoera pixkate, ogi bide bezala bizi duzu dantza, ez? Bai. Bai. Baina supatzet, baina oso prekarioki, bai. Eta oso, justo lehen aipatu ezun urtaroekin lotuta, oso intermitente eta inestablea da. Orduan, bai, oso prekarioa da, eta zaila da, eta gero nire kasuan behintzat zaila da, perspektiba luzera, osea, como, ez zu bisualizatzea zure karrera batean, edo luzera esatet 3 hilabete, osea, ez 2 urte. Batzutan, depende zure gora, baina orduan, hori ere beste prekarizazio bada, ez bakarrik ekonomikoa. Eta uste dut oso presente dagoela, justo inguruko dantzarien kasuan, inestabilitate hori, eta ezin egin planin bat, ez, bista futuro, eta horrek ekartzen duen, ezin egona, eta... Eta kostatzen dela ere diruaz hitz egitea, da zerbait, proiektu bat iriste zaitzunean ere, ez dezuna hori ikusten aurrekontua da, hain galdetu bardet, eta hor dagoen lanketa uste batzutan kostatzen zaigula eta gaudela beti minimoetan. Eta orduan ez bagera guazten azkenan gu ere proiektuak sortze dituna eta igual gaur nik kontratatzen zaitu duzuk neri eta horrela pixka gabiltza Euskal Herrian ere ez, proiektu mailetan. Eta orduan denen arteko ariketa badela ere konsiente izatea gaur egungo bizitzak ze kostu dituen eta duintasun batera iritsi nahi badago ere horretaz ere hitz egin behar dela ze izateaz, bokazio bat izateaz gain, ogi bide bat izatea nahi badugu. Bai, eta guk hartu behar degula, beti ezin da, baina ardura hartu behar degula, eta dantzarion artean, eta artisten artean generalean, baina... Bai, eta egiten dugula, ez? Igual deitut, aizuzuk, bolotan jatzen zu, eta baina, falta da, pixka bat horre, bai, zaila da. Ba, eta igual ere askotan ekartzi zuela proiektu batean baino gehiagotan egotea, ez? Nola eramaten zuen hori?
Neri alde batetik asko gustatzen zait, proiektu diferentetan egotea, eta gustatzen zait, hori lehen izan dugun ere alimentatzen dital, baina egia da batzuetan zaila egiten dela eta ja ere, inkluso, fisikoki oso lan ezberdina direnean, dantza aldetik teknikoki oso lan ezberdinak baldin badira, batzutan horrek ere pasatzen du fakturaren bat, ez? Porque azkenan ja, zudakazu zure modua, zure bidea, eta honek exigitzen dit gorputza modu batea aukitzea, besteak, eta hori asko nahasten denean, batzutan niri gogorra egiten zait hori, ez? Bai, mundakazun zure interpretazio momentua lan honetan da bestean oso ezberdina eta zure prestakuntza ere, inkluso barrukoa, eta hori konpaginatzen niri egiten zait zaiena batzutan. Bai. Frustrantea izan daiteke, ez? Esatea, igual ez nago maila horenean pieza hontako, hemen abilago egiten eta ez lortu hori, elkarrezketa propio horiek ere izan daitezke pixka. Eta igual estabilidade bilatzea aldera egin nahiko ezen dituztela asko egin barri zen dituzue? Bai. Ere artistiko kierez batzutan, bai, ez? Bai. Edo gero gara deskubritzen zu, igual, honek ez dituzulet, jo que se, denetik, bai. Bale, pixkate lehen aipatu zuen erreferenteak edo ezagutzeko. Sormen guztietan eta gertatzen zerbait, baina hainbeste gauza sortuak zaila egiten dela askotan berria den zerbait eraikitzea. Eta hor, prozesuan ere referenteak presente daude, zerrenantza eukine duzu, zerrena ez. Zeintzu dira zuen referente nagusiak? Esango nuke hasieran, gazteagotan zela igual izen handiak edo konpainia handiak, ez dakit, izan daiteke Pina Bausch bat, edo Ana Teresa Eckersmaker, edo Deborah Jade, izen handiak izan diren igual referente edo garenak ezagutzen gure dantza ikasketetan. Baina gaur egun, ezakit, gertuagoko jendea iruditzen zait igual referente gehiago. Antzerki munduan hemen lanean da bien jendea, edo musika munduan ere. Orduan, hasiko banintzenak esaten, pare bat edo karriko nituzke, baina ezakit. Bai, ni ere superrado hortan pentsatu dut ere guztiz aldatzen jun direla referenteak, eta aldatzen doa zela ere, segun ze gauzetan zuen enfokatua. Eta ere oso antzeko, lehen askoz gauza handiagoak edo ziren referenteak, igual kasi, inkluso area iritsi nahi, imposible hortara iristeko horretan ere, eta gero aldatzen jundira. Nik daukat super erreferente handi bat, eta esango dela Jone San Martin, ze izan da erreferente eta gainak kriston suelta dukiot berarekin lan egiteko, eta erreferente real bezala daukat, total, bai. Bai. Eta bera, lan egiteko modutik eta irekizkitelako nik nola lan egin, zer gaizki izan ezten, baina ikasi detela beraren gandik ez bakarrik berak egiten duen admiratzen, sino herramientak nik lan egiteko eskaini izkit pilo bat, eta orduan ere erreferentea zer den ere, nunkokatzen duten erreferente bat zer den, igual aldatu zidan momentu horretan. Eta igual ere hortikan, esatezun, igual erreferenteak beste modu batera tratatzitut, ezain beste sino, bai, gertutasun batetik, ezakit. Bidatu nahi, zarkatu. Eta igual, ja ipatezu ez, baina dantzak gainotzeko arte disiplinekin harreman handia dauka, ez? Arte eszenikoekin, antzerkiarekin, musikarekin, ez? Ezakit, zer maite duzu beste disiplinetatik, zer gustatzen zaizue hartzea, horre referenteak nola... Ezakit, zer elkarrezketa irekitzeitu zuen ere dantzaren eta gainontzekoen artean. Galdera ona. Ni personalki, nire sorkuntza izan da musikarekin zuzenean, bi disiplina gainera tratatuz modu horizontal batean eta hortik landuz orduan, musikan badaukat referente asko, eta beste disiplinetatik gehiago esango nuke literaturan aurkitu ezaketela, egia da arte plastikoetatik ez nagola oso gertu, dakatu hor pixka eta asignatura pendiente, edo behintzat ez zola inspirazio iturri bezala, baina literaturan bai, poesian edo nobeletan edo asko
Esan nahi, ez igual gero direktoki sorkuntzan agertzen den zerbait izan da, baina bai agian praktikan edo prozesuan edo laguntzen diten zerbaiten modura, zakit. Ja, baina, nik nik esango nuke igual gehiago dela hori ere, hurbiltzen zeranean beste praktiketara prozesuetan, badagola zerbait zure egiteko moduan agian emate dezula ja horrela dela, ez? Agian dantzariok ditugun ohiturak edo egiteko gauzak estudioan, eta orduan beti elkarrizketa hori interesantea dela beste praktikekin. Ez dakit esaten ez zehatza igual, orain. Eta gero, sortzerako orduan ere, saihesten zinela ere, modu batean bestean, pentsatzea publikoak zer pentsatuko duen zueta, zuen lanaz, ez? Nola joko batzen zu horren aurrean, zenbat baldintzatzen du zuen sormenean, esten iritziak o kritikak nola irakurriko den? Niri gustatzen zait, konsiente izatea zer da nire akto esteniko hori ez, eta nolabait hori egiten dezunean gonbidatzen zaude nolabaiteko zita ontara publiko bat ere, orduan batzutan bai idealizatzen da asko, eta nik nire sormena egiten den, niretzako nire hau atera bartet barnetik ez, baina horretaz barnetik ateratzen zaude, baina norbait zaude gonbidatzen ere hau ikustera ez, eta orduan niretzat elkarrizketa hori edo sortzen den tarteko hori interesanta iruditzen zait ere, orduan. Bai, badago, hor dago presente sormenean nola baita. Bale, justo orain, duela bi eguna iziten Oierra Araolazari elkarrizketa Euskal Irratian, eta berak aipatzen zuen, txikitan ume guztia antzatzen dutela, baina gero, umeak hasten direnean genero identitate kontzientzia bat hartzen edo egozten zaienean, bereziki mutilek dantzatzari uzten diotela, ez? Eta ez eta berek bera gaina, areagotzen ari dela joera hau, ez? Ze iritziak ez egoera honen inguruan? Bai, ados nago, guztiz ados, elkarrizketarekin ere entzun nola. Bai, egia da, esena, dantza oso emakumeen sektorea dela, eta ez dakit areagotzen ari den mutila gutxiago dauden edo ez. Baina uste, como profesional munduan, emakume gehiago gaude, eta horrek egiten du gizonek aukera gehiago ukitzea hemen ere. Orduan, horrela islatzen da. Inbitatzen da gizonek ere dantzatzera. Baina hori nabarmena da dantzan ere. Naiz eta izan sektore feminizatu bat. Iruditzen zaite, Bai, guztiz. Hori bizitu dugu ez, profesionalizatzen zeranean, audiziotan edo eta mailan ere notatu izan da bai. Ja, edo botere posizioan dagoen hortan gizonezko postua. Postuetan gizon gehiago ere egotea ez, da frustrazio hori igual. Eta bestea, nik uste dela ere hezkuntza arloko zerbait. Eta uste, eskolek eta ikastolek hartu beharko luketela ere responsabilidade hori, musika egiten den bezala dantza egitea. Ez da hain arraroa ez, eta beste herrialdetan egiten da. Eta nik uste horrek ere lagunduko lukela, azkenean da praktika bat, eta daude ikasketak ere azaltzen den dantzak duen onura ere ez, edade txiki batetik praktikatuta. Eta horrek ere reperkutitzen du lehen esan dugun dantzagarekin ez da ulertzen lema horrekin. Bai. Ja, total. Eta jondela astean ere elkarrizketen genien jaiotzu da Xabi Mujikari, eta behin aipatzen zuten ere pixkat holtza gainean genero identitateak ere oso markatua jarraitzen dutela egoten ez, eta lanketa gutxi ere ikusten dutela hor, aldaketa gutxi ikusten dutela zuek hori gorpuzterako orduan edo, ze hausnarketa dituzue? Nik uste bai ikusten ari dela aldaketa bat zentzu horretan, baino batez ere agian sorkuntza independienteagoak direnetan edo maila txikiagoan, gehiena direna Euskal Herrian, baina oraindik konpainia handietan edo estableagoetan bai uste dagoela oso markatuta rola, bai. Baina, bai ikusten dut azken aldian ateratzen ari den sortzaile askok gai hau tratatzen dutela holtzan egoteko modua gorputzak tratatzen ari direla. Eta islatzen ari dela hori ere dantzagarakidean, zakit. Nik uste bestea baletetik gehiago, ez, igual. Hori duela, ez, printzipe eta printzesa eta movida guzti horiek. Baina garaikidean justo espazio irikitzen da, horretaz elkarrizketa, hausnartzeko eta igual, Xabi eta
zera jaiotza idian bezala ere, ez? Beste hainbeste. Bale, amaitzen hasteko, galdera labur batzuk, hola, baina luzatu nahi zutena, zuk ere? Ba, ez nahiago ez zuek, plaza dantzak edo antzokia? Antzokia. Ja. Nik ere esan barruna antzokia. Kalea ere oso ondo baina. Bai. Dantza garaikidea ez den dantza gustokoena? Mira, nik zangoet house, igual. Gaina, pendiente nun klase hauek hartzea, eta justo Donostin dago Sergio bat emateituna, antzera kaste bat. Eta hor, adibidez. Baina, bueno, desde paketismoa ere besarkatzen. Ba, nik ez dakit, de repente etorri zait nire superformakuntza klasikoa, eta esan de, jo, nik baleteko klase bat oso gustora egiten dute ere, porque nire teknika, nire parte da, eta iritsi naiz, eukidet nire desadostasuna berarekin, baina iritsi naiz gozatzera ere gaur egun, orduan, esango de klasikoa. Vale. Donostian dantzatzeko leku gogokoena? A ber, nik esango nuke gazteztena bai sentitzen dugula nahiko etxea bezala. Tengalako lagunen estrenoak ikustera horrela aurkezteko aukera dugu normalean, eta hori adibidez. Adibidez. Eta beste bat esateagatik esango nuke Heterogeniako Sala Kluba. Ere, uste dezait oso gauza txikitarako eta gertutasun disposizioa. Eta gero hor Miramoneko espazio hori ere guai dago, en plan, grabaketak iteko, anfiteatroa, Miramonen, ebidez, baina, bueno. Bai. Ja. Vale, eta Donostitik kanpo dantzatu duzuen lekurik gogokoena? Ja, etortze zait, Italian nola aukinun aktuazio bat bari horra hegoaldean, hango antzoki batean, gainera inbartzutena guztiz suntxitu, eta zen hola, teatro italiano klasiko superdotore hauetako bat, eta ez nuen oso ondo ulertzen zergatik, baina bueno, movida politiko batzuk zeuden, eta joatzen naiz, bai, hori berezia izan zela, baina hola, como muy grand edo handikote, bai. Bai, nire etorri zait, Kadizen dago teatro bat, de La Tia Norika deitzen da, eta oso berezia da, ze, bueno, guk ez genekin, baina montajean ginen bitartean ikuste genuen aldetatik pilo bat jende pasatzen eskailerak, osea, baina como tur turistikoa bezala eskailerak bera, eta antzokia zegoen arkeologia deskubrimendu baten gainean, orduan egiten zituzten hor giak, eta super kurioso aritzen, hori gogoratzen da pilo bat. Vale. Zer da, dantzak erama zaitu zen egoera barregarriena. Barregarria. Ja. Zaintik elotxagarriena ere. Ja, igual bai, A ber, nik uste estenatokian ere amplifikatzen direla sentsazioak, osea, igual, segundoa sentitzen da minutu bat, ez? Pardon. Ez da, giban, iguatzen naiz, igual, de repente vestuario hemendik austea zaudenean hor dantzen, da entzutezu hor, como crack gigante bat, eta momentu hortan, ez da, sentitzera pixka, como, bai, momentu hori, tierra tragame pixkat eolakon bat, baina, ez da, Bai, zentzu hortan, noiz bai, baina gehiagotan lentillak erostzea estenatokian, bukatzea horrela, igual olako zerbait, olako situazioak, bai. Ja, igual jendeari nire hori ere pasatu izan. Eta zu gaina jarraitzen zu, ez da zer gertatzen, bai, ezakit, olako zerbait. Eta dantzak erama zaitu nola egoera gogoan garriena, o gehien, momentu favorito bat edo eukizutena dantzarekin? No, agian hain duela gutxi gertatzitena, jende helduari tailer bat ematen, 82 urteko gizon bat negarrez hastea egin genuen kontatzeko praktika batengatik izan zen oso hunkigarria adibidez orain. Horietako bat, esatezula, ostras, dantzak hau ekarri du. Ja, bai, nire egon gehiago pentsatzen igual, justo azken estrenaldia edo egin genuena. Batzutan ematen dula ez sormen prozesuan zaudenean ezakizula ez da zehari zelan eraikitzen o zer den eta momentu hori ez, behin jartzezula publikoa dator, erantzun badezu, eta igual, pues hori, satisfakzio hori ere ez, bueno, ematen du iritsi dela edo. Vale, bukatzeko azkeneko galdera bat, eta pixkate Oierreke esaten zuen aritik hori txikitan denok dagoela dantzarak joera, baina galduz dala ez. Horra zuen ustez mundu guztia dantzatu beharko luke, eta nola animatuko zen jendea dantzatzera. Bai, nire ustez mundu guztia dantzatu beharko luke. Eta uste dagoela oso lotuta simplemente gorputzarekin konexio bat eukitzera. Uste oso deskonektatuta gaudela generalean eta pixkat
hortik bakoitzak nahi du, baina hortik hasi daitekeela, gorputzaren konexiotik. Ja, guztiz. Nik esango nuke hori bakoitzak igual espresio artistikoan edo zer konektatzen gaituen gurera, ezberdina izan daitekeela, batzuk agian dantzarekin gehiago edo musika edo instrumentoa jotzea, lo que sea. Baina bai, justo dantzak daukan hori dela gehiago, zure gorputzean egotea. Eta hori uste onoragarria dela igual denentzat eta praktika gisa ere, ez? Ez daketzula, jendeak egiten duela, ez? Bere etxetan edo... Baina bai, hortik. Ez ondo. Jon eta Oiana, mi esker, bizirauten saiora etortzegatik. Eskerrik asko baita ere, Gerari, Bukowskiri eta Bukowskira gertuzten den guztioi. Hurrengo saioan ikusiko dugu elkar, eta Diego Saretara bertan iragarriko ditugu hurrengo gonbidatua. Horren arte. Eskerrik asko.